Kaixo eta ongi etorriak magazinera, gaur hortzirala da, porfin, abuztuaren 12 eta gaurkoan berriro ere ni nago, sentitzen dut atzo Julenekin egon zineten, gaur berriz ere ni eta gaurkoan Tamara Angulo labeko kidea elkarrizketatuko dugu, bera hain zuzen ere, kirol kudeaketaren sektoreaz arduratzen da eta seguro jakinen duzuela, igerilekuetako langileak eta bertze langile batzu, sektore honetakoak greban daude, greba egin zuten atzo 11an eta batek sorpresa eraman zuen horrekin ere, igerilekura joaterakoan, eta kontatuko digu zer aldarrikatzen duten, ze kezka dituzten eta halako kontuak. Baina has gaitezen, lehenik eta behin betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Abuztuaren 12 zen 1908 urtean. Detroiteko Ford Motor Company lantegiak lehenengo Ford Model T auto ezaguna aurkeztu zuen. Eta 1952ko abuztuaren 12an, poeta erailen gaua, 13 intelektual judu entzutetsu erail zituzten Moskun. 1969ko abuztuaren 12an berriz, Hego Afrika Joko Olimpikoetatik kanpo utzi zuten bere politika arrazista zela eta apartheida. Eta abuztuaren 12an ere, baino 81ean, IBMek PCA, Personal Computer, ordenagailu pertsonala, merkaturatu zuen. Eta goazen orain, gaurko egunkarietan berri atera dituzten ikustera. Diario de Notiziasekin hasiko gara, bere azaleko lerroburu nagusian, 16,29 urte bitarteko Nafarroako biztanleen 14,9% bakarrik bizi da emantzipatuta. 4,8 puntu txikiagoa da pandemiaren aurretik baino. 10 langabetik 38 urte baino gutxiago dituzte. Gazteen 13,3ak 400 euroko kultura bonua eskatu du. Argazkian berriz, Osasunako jokalariak entrenamenduan eta izenburuan, Osasunak oihala altxatu du handi baten aurrean. Aridane eta Ruben García baja Sevilla hartzeko. Eta beste berri batzuetan, Nafarroa apirilean zor publikoagatik 0,5% ordaintzetik 1,6% ordaintzera pasatu da. Eta foruzaingoak 34 pertsona salatu ditu sute arriskua sortzeagatik. Eta Diario de Navarran berriz, lerroburu nagusian, gazten iraupen luzeko langabezia 50% hazi zen 2021ean. Langabeetatik 8.800ek 2 urte edo gehiago behar dituzte lana aurkitzeko. UGTek belaunaldi galdu bat sortzea saihesteko itun bat eskatu du. Argazkian, Gazteluko enparantzaren 2 argazki, energia aurrezki neurriak baino lehen eta ondoren, eta izenburuan, Iruña erdizka itzaltzen da. Denda eta eraikin publiko guztiek ez dituzte argiak kendu 10etatik aurrera. Eta beste argazki batean, 21 igerileku sorosleen grebaren eraginpean, eta Nafarroko bi enpresak 3 hotel eta 8.000 txalet egingo dituzte Brasilen. Gara egunkarian, gazten emantzipazio tasa 15% besterik ez da. Lan prekarietateak eta etxe bizitza eskuratzeko zailtasunak oztopatzen dituzte Hego Euskal Herriko 16 eta 29 urte bitarteko gaztek emantzipatzeko nahiak. Argazkian, sute handi bat eta izenburuan, suak ez dio etenik ematen Europa hegoaldeari. Muturreko bero boladak eta Europako lehorte kezkagarriak areagotu egiten dituzte egunero zabaltzen diren baso suteak. Sua milaka hektarea suntzitzen ari da Europako hegoaldean eta urtegietan eta ibai askoren arroetan berriz ur erreserbak behera egiten du eta aurreikuspenen arabera ez da prezipitaziorik izango ura berreskuratzen laguntzeko. Berri gehiagotan, AHT-ak bere ibilbidea aldatzen du 2000 urteko gaztelu batengatik eta Lakuak energia aurrezteko plan egokitua aurkeztuko du. Berri egunkarian, argazki handi batean, A8 autopista eta inbutu bat agiri da.
Eta izenburuan, Frantziak muga itxi du suteengatik eta inbutu bat sortu du A8an. Kamioiek orduetan debekatuta izan dute Gipuzkoatik Lapurdira pasatzea eta egun osoan izan dira pilaketak. 7.400 hektarea erre dira landetan eta Girondan. Alboko argazkian taliban bat kalea zaintzen, atzo Kabulen. Eta izenburutzat Afganistan, bakartuta eta ondoratuta. Datorren astean beteko da urtebete talibanak boterera itzuli zirela. Amnesty Internationalek ohartarazi du emakumeen egoera asko larritu dela. Horren harira elkarrizketan Pashtan Durrani, Lehar Afgan erakundeko zuzendariaren hitzak. Ez dira bombak erortzen, baina jendea gerran balego bezala sentitzen da. Eta Euskal Herria Irratian, berri nagusian, hainbat igerileku itxi behar izan dituzte grebaren poderioz. Sektoreko lan hitzarmena blokeaturik dagoela salatu dute grebalariek. Grebaren segimendua zabala izan zen atzo, protesta antolatu zuten UGT, ELA, Comisiones Obreras eta LAB sindikatuen arabera. Beste berri batean, sutea arriskua muturrekoa da gaur Nafarroa osoan. Eta azkenik, txistu eta gaita dantzaldiak Gazteluko plazara itzuliko dira, abuztuaren 16tik aurrera. Eta ikus dezagun orain asteburuko eguraldia. Gaur hortzirala Kantauri isurialdean temperaturaren jaitsiera nabarituko dugu. Iparraldeko haizea gailenduko da eta maximoek ez dituzte 38 graduak gaindituko. Kostaldean gainera, behe-hodei batzuk agertuko dira eta balio altuenak 26-28 gradu ingurukoak izango dira. Gainerakoan aldiz, maximoak beste koska bat igo daitezke eta bero galanta izango dugu izpide gaur baita ere. Arratsaldean bero hodeiak ugarituko dira eta zaparrada trumoitsuren bat bota dezake. Larunbat arratsaldean giro nahasiagoa izango dugu. Goizean goiz eta egunaren amaieran behe-hodei batzuk agertuko dira, Kantauri isurialdean bereziki. Gero, egunaren erdiko orduetan ostarte zabalak ikusiko ditugu, baina arratsaldean bero-hodeiak garautuko dira eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Zenbait lekutan mardulagoak izan daitezke eta zaparradekin bat txingorra bota dezake eta haizea bolada gogorrekin ibil daiteke. Temperatura ezer gutxi aldatuko da barnealdean, beraz, beroak jarraipena izango du. Eta azkenik, igandean, nabarmen freskatuko du. Iparraldeko haizea ibiliko da eta giroa freskatzen lagunduko baitu. Temperatura asko jaitsiko da, barnealdean batez ere, eta oroar 30 graduak nekez gaindituko dira, kostaldean maximoak 28 gradu ingurukoak izango direlarik. Hodei dezente agertuko dira, ipar partean bereziki, eta bertan egunean zehar noizean behin zirimiria utz dezake. Eta atzo batek baino gehiago sorpresatxoa eramango zuen, piztinara hurbildu zenean, beroa gainetik kentzeko asmoarekin, eta piztinan zer eta langileak greban zeuden, aldarrikatzen soldaten igoerak egokitzea IPC-aren gorakadari, inflazioaren eta bizitzaren garestitzeari nolabait ere egokitzea, eta bertzea 11 aldarri Nafarro osoko kirol kudeaketako langileak greban daude, ez denak, hori azalduko digu gaur, hain zuzen ere, Tamara Angulok labeko kidea, eta hain zuzen ere mundu horretatik datorrena, horko langilea izanakoa. Beraz, plazar handiz, gaur agurtuko dugu Tamara Angulo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteatik, Tamara. Lehenik eta behin, atzo egin zenuten azkenean, greba egun hori, errana zenuten, aurretik, erran zenuten ez zegoen hitzarmenik, ez zegoen negoziaketarik, horretara jo beharko zenutela, eta efektibamente egin zenuten, zer moduzko erantzuna egon zen, ze sentsazio zuk, Tamara? Sentsazio oso onak, oso onak. Jende pila animatu zen, ia sektoreko gehienak. Instalazio asko itxi ziren, eta gaude oso pozik eta motorrak berotu ditugu. Hurrengorako, behar bada, hurrengorako.
€80ko segimentua edo olako zerbait entzun dut datuan onbaiten? Esan daiteke, bai, edo hortik gora, gehienak itxi zuten. Igual instalazio guztiak ez ziren dena itxi, baina piztinak gehienak, bai, 80% esan daiteke, bai. Itxia, behintzat, pizina handia, ez? Gero txiki batzuk, bai, igual batzuk esorozlea zutelako behar, igual, batzuk, instalazio batzuetan badaude, txiki batzuk ez dituztela soroslerik behar, baina hori gehiena, gaude superpozik. Horai kontatuko diguzu pixket hobe, hau kirol kudeaketako esparro honek, hain zuzen ez zuk laben lantzen zuen esparro horrek, ezagik, ze langile hartzen ditu normalki? Nor egoten dira, aipatu duzu, sorosleak? Badaude sorosleak, badaude garbiketako asko, daudela hitzarmen horrekin, atezainak eta monitore askok ere bai. Gutxi gabera gero mantenimenduko pertsonak ere bai, gutxi gora bera gehien bat, bai. Batez ere da soroslerik gabe, ez? Ezin dela ireki piztina. Soroslerik gabe ezin da piztina ireki, eta atezainari gabe, edo mantenimenduko jenderi gabe, piztina asko ere ezin dira ireki. Baina, batzuk gure grebari bizkatuko egitzioten eta udalak erabaki zuten irekitzea. Arangurenen, posible da? Arangurenen gertatu zitzaigun hori, langileak greban zeuden, bai, garbiketakoak, atekoak, sorosleak, baina udalak erabaki zuen instalazioa irekitzea, eta hor jendea sartzen ziren, tornori gabe, zerbitzurik gabe, baina bai, batzuk agertu ziren. Karo, hori seguraski ez da egongo erabat legalitatearen barnean, ez? Soroslerik ez badago, igual, ez? Arriskua bat da. Printzipioz, uretan ez ziren sartu, batzuk sartu ziren, baina bai, municipalak egon ziren hor pixka bat kudeatzen, gauza horiek ez gertatzeko eta gauzak ez apurtzeko eta, baina, saiatuko gara honi buelta ematen. Denuntzia bat jarriko dugu, bai. Ikusteko, behintzat ikertzeko, ze gertatu zen eta dena zuzena izan zen. Beraz, atzo erraten genuen bezala, greba egun hori. Tamara, azaldu iguzu pixket egoera zein den, lan esparru horretan, sektore horretan, ezakit ze kondizio daude, zein dire prekaritatea dagoen, soldata baxuak. 2020an bukatu zen hitzarmena, eta hori orain gaude ultraaktibitatean, baina hori soldatak daude izoztutak 2020tik aurrera, eta hori soldatak ez dira oso handiak, gero langile asko ez dute iraunaldi osoko lanaldiak, gazte asko daude, emakume asko, bizka bat sektore prekaritzatua, hori monitore bat adibidez ezin du 8 ordu spinningo klaseak ematen egon. Orduan, hori normalean iraunaldiak dira motzak eta horren aparte gainera soldatak ez dira oso altuak, orduan dena pixka bat batzen da. Beraz, soldata nahiko bajoak, pentsatzen dut aldarrikatzen den, ez? Puntu nagusietako bat izango dela, orai kontatuko diguzu, ez? Bai, hori, puntu nagusiena, hori bai, IPCA, gutxienez IPCA, eta, esan ziguten eset. Gauza gehiago daude, eskatzen dituguna, igual, asuntos propios egun bat, edo bajan zaudenean egunekoa ordaintzea, puntu gehiago daude, baina guzti esan zigun ez. Ekonomikoa den guztiari, ez. Orduan, gelitu gara pixka bat, bakarrik negoziatu duguna dela, eszedentziak eta gutxi gehiago. Azkenean dena dirua da. Orduan, egia da, enpresa hauek, pliego batzuk daude, udalak jartzen ditu pliego batzuk, eta konkursatzen dute enpresek, ez? Ez dire enpresa publikoak dira. Hori da. Gu lertzako nola bidea enpresa pribatuak dira, hori udalentzako egiten dute lan, kontratatuak, eta pliego horiek, egin behar dute hitzarmena esaten duena. Gauza da, hitzarmena orain negoziatzen baldin badugu IPCarekin adibidez, diru hori pliegoa bukatu arte udalek askok, batzuk bai,
osea, ez dute diru gehiago jarri nahi. Orduan, karo, osea, enpresak daude pixka bat ere, karo, diru bat daukate, diru bat eman diete udalek, baina, karo, orain ezin dute gehiago ordaindu, bestela, osea, galtzen dute, edo ez dute hainbeste irabazten. Osea, orduan dago pixka bat hor, osea, errua enpresak, baina administrazioa pixka bat ere, bai, edo asko. Claro, egoera pixket li osoago gero errealitatean erranalizateko bai igotzen dugu, zeren hori ez, bago aurrekontu bat, bago planifikazio bat egina, eta karo hori ere moldeatzea ere. Administrazioa esaten badin badu, venga, orain bukatzen da hitzarmena, ba, bueno, ba, gehiago ordaindu bardin badugu, ordaintzen dugu, nahiz eta pliegoa oraindik ez bukatu, eta ez zegoen arazorik egongo. Osea, enpresek, osea, pues, lo comido por lo servido, ez? Baina ez da kasua. Tamara, justo zuen aldarrietan sartu aizinetik eta bukatzeko pixket argazki orokor horrekin jakiteko zein den egoera, ez lan mundu horretan, baita ere aipatu zuzuk, horko langile handiz emakumeak direla, ez, sektore feminizatu bat dela, eta ez, bueno, hau ez da kasualidadea ere prekario izatea eta sektore feminizatu izatea, ez da. Hori da, bai, eta hori gazte asko ere bai. Bai. Gazteak eta emakumeak beraz, eta badakigu betikoa, sektore ere vulnerableagoak ez direla, ez, lan sobera baloratuak, estimatuak eta invisibilizatuak askotan. Pixka bat bai askotan, bai. Ez dugu ikusten nor garbitzen dituen aldagelak, baina egoten da norbait. Beraz, pixket panorama hori, ez, egoera prekarioak, aipatuko dugu lehen ere, baina, karo, atzo informatzen zutenean jendeari zein den egoera, nik uste jendeak ere empatizatzen zuen erraten zuen, batzuek gertzen zuten 21. mendean ere horrela ezin dela egon. Eta naiz eta bero hauek izan, oraindik ere jendeak empatizatzen du. Bai. Bueno, erraten genuena, beraz, aldarrikatzen duzuela batez ere, lehenik eta behin, hitzarmen berri bat egotea edo, hitzarmen berri bat ez solastea, ez? 2008tik blokeatuta dago erraten zuen bezala. Bai. Eta, bueno, ez dakit, hor aldarrikatzen aldi duzuen puntu nagusiak zein izaten aldire? Hori, lehendabizikoa, IPCA, erosteko almena ez galtzeko, eskazkenean bizitza igotzen ari da, eta gero beste puntu batzu dira, pixka bat lanorduak jeistea, hori, bajak egunekoa ordaintzea, gero asuntos propiozko egun bat gehiago gauza da, karo, monitorak eta hola ezin dute oporrak hartu. Osea, normalean egiten dute eskolako egutegiaren ordutegia, orduan ez daukat erabakitzeko, eta azkenean bakarrik asuntos propioko egun bat izatea, gelditzen zara, zerbait egin behar baldin baduzu bakarrik egun bat izatea. Eta hori, bueno, eszedentziako historia batzu, hori, nik uste zela hilabete bat hartu ahal izatea urtero. Excedentzia, hilabete bat hartu. Bai, osea, pixka bat, estatuto de los trabajadores pixka bat hobetzea. Eta monitorei etxeko lana ordaintzea, 15 minutu gehiago ordaintzea. Zer monitoreek askok, beren klaseak etxean prestatzen dituzte, eta hori ez dieten inorro ordaintzen. Pixka bat hori, hasi a grandes rasgos. Karo, blokeatuta egotea ez du erran nahi ez dagoela hitzarmenik edo, baizik eta ez dela ukitu, ez? 2008tik, ez dela egon negoziaketarik, baina, karo, ikusten den bezala egoera ekonomikoa aldatu da, ez? Orduen lehenik eta behin aldarrikatzen dena, ulertzen badut, da ez hainbertze haien horko langileen egoera hobetzea, baizik eta lehenik eta behin ez okertzea, ez? Hau da, bizitza garestitu da, behintzat erosmena. Gainera, plataformak, aizierako plataformak egin genuen, sindikatu bakoitzak plataforma bat prestatu zuen eta hori aurkeztu genien patronalari. Eta orain, batu dugu, egin dugu bat gauza asko kendu ditugu, baina hori, printzipala, gutxienekoa, hori, IPCA ez galtzea. Hala ere, enpresak okerrez banago, bai eskaini dizue 3% bateko igoera bat, ezta? Aukera hori eskaini du. 2 urtetarako, baina iruditzen zaigu oso gutxi. Gauza da askoren joaten zara, erosketak egitera eta hori ogia, fruta, haragia, dena igo da pila bat eta garo, ezin dugu galdu gainera. Horri baietz esaten badiogu, diru hori galduta izango dugu betirako. Gero, noiz, dugu beste 100
hirua irabaziko inoiz. Zeren urren urtean, sinatuko da beste gauza bat, baina horiek ja atzean gelituko dira, orduan. Gutxienekoa, orain arte beti, negoziatzen genuenean zerbait zen IPC gehi ez dakiz zer. Eta horrengoan, gehiak gelitzen gara bakarrik IPC-an, es como lo básico. Gutxienez ez galtzeko. Gutxienez ez prekarizatzeko oraindik gehiago, ez? Bizi egoera hori. Eta haiek eskaini dute 3% hori, zuek ezetz, eta erraten zen bezala, printzipioz enpresak ez dirudi baduenik borondate gehiegi negoziaketetara. Daukagu irailaren 12an hori bilera bat, baina eman genion plataforma, denen arteko plataforma, esan ziguten iraileko 12an esango zigutela zerbait, baina ja lehen esan ziguten, ekonomia ukitzen zuen guztiari eset. Orduan, bakarrik gelditzen zaigu eszedentzia eta postuak hartu, ez dakit, gauza txiki. Eta hor ez dago Tamara aukerarik, haiek errandute ezetz, eta zuek erranduzue orduen ikusiko dugu, ez? Erran nahi dut ez duzue amore eman zuek zati ekonomikoaren negoziaketa horretan, baizik eta erranduzue, zuek erraten duzue ez dela ukituko, guk erraten dugu, baietz ukitu beharko dela, ez? Pixkat. Azkenean ere, 6,6, eskoren gaude 10 eta piko. Hori lortzeko, ezken modu asko daude. Nik uste, buelta bat eman behar diotela zakit, esan dezakete, orain ematen dizu eta 3% eta urtea bukatzean edo 2023 bukatzean, beste 0,3 edo beste 3,5 emango dizuegu momentu horretan, ez dakit, moduak daude. Igual orain ezin dute 6,6 igo, baina, guazen ikustera nola igo, edo, ez dakit, lan ordua jaisten. Ez dakit, moduak daude. Pizka bat, konpentsatzeko gauza bat bestearekin, ez dakit. Ez da gaude ere itxitak IPC, moduak daude, baina, moduak aurkeztu bat dizkigute. No les voy a decir yo lo que tienen que hacer, ez? Azkenean, hori. Baina ez dago borondate gehiagirik ere haien partetik, ez pentsatzen dut. Ez dugu ikusten, borondate askorik ez. Hala ere, atzoko grebak seguraski ere, ez dakit ez, mugiarazi zintzien pentsatzen dut. Espero baietz, izan zen potente atzoko greba. Bai. Gainera azken, ez dakit, urteetako, uste dut Nafarroan, dela 3. Bero olatu beroena, hain zuzen ere, garai beroena, uda beroena, beraz, erran nahi dut da momentua proposa erolakoak egiteko, justu hain zuzen ere, Tamaraz, horta solasean, karo, erabiltzaile batzuk kexu agertu ziren, ezta, honekin, greba honekin, ere, punto batean ulergarria da ere erabiltzailearen, ez dakit, harridura edo haserrea, ez? Momentu batean, erraten, badugu hain zuzen ere, uda beroena, ez? Hain zuzen ere, uda beroena eta piztina publikoak ezin dire erabili. Ez dakit, nola ikusi zen dut jendearen... Haietako batzuk egon dira, egia da, eta ni hilabete ordaindu dut eta zergatik ezin naiz sartu, baina, azkenean gutxienak izan dira, normalean jendea ulertzen du, baina batzu bero honekin, eta ez diguzue usten piztinan sartu, bizi ez dakit zer, zer egin behar dut nik orain umeekin, parkean ezin da egon, ez dakit, joan Hondartzara, Ibaira, mendira hor itzal batean, ez dakit jozak egin daitezke, baina, ez guretzako momentu super aproposa da, azkenean, piztinak, neguan ere egin daitezke grebak eta segurazki igual egingo ditugula, behar bada, baina eske udan egiten duzu, kalte gehiago, ez? Karo, kalte gehiago egiten duzu, erabiltzaileak justo ere hortaz haserre. Eta erabiltzaileak haserretzen dira, eta haserre horiek udaletara iristen dira, eta udalak igual, ez dakit, sartzen dute edo pizka presioa edo esaten dute, igoko dugu pligoen... Hori da pixket estrategia. Karo, gero ere Tamara erraten genuen, alakoetan ere beti seinalatzen dugula langilea, ez? Langilea ez dagoenez bere lan postuan, orduan asertzen gara arekin, baina, karo, hemen nor du erantzukizuna, ez? Azkenean, gurekin asertzen dira, guto gaudelako aurpegia ematen, ez? Gaude hor, pankartarekin, atearen aurrean, eta, que no me dejáis entrar, ez dakit zer. Claro.
Baina, bueno, gehien bat ulertzen dute, Osea, bueno, askok ere igual ulertzen dute, baina, bueno, barrura, Hori ere egia da. Baina, bueno, normalean, osea, nik uste guztioi tokatu zaigula noizbait pelea, borroka egitea. Bai. Bueno, hain zuzen ere, orai, gainera IPC-aren kontu horrekin sektore handiz daude, teletaxikoak ere bai, banituen hemen apuntatuak gehiago nonbaiten, bueno, ez dakit badire sektore handana bat, zaharretxekoak ere adibidez, baztanen, zaharretxea ondana batekoak, bueno, jende handiz ez dago grebarako edo kexurako, borrokarako momentu batean, ez? Bueno, azkenean hau delako zerbait estrukturala, ez da nolabait ere zuei kirol kudeaketakoei bururatu zaizuen zerbait zuen egoismo propioarengatik, baizik eta nolabait ere badago hemen, ez? Zerbait estrukturala, ekonomikoa, eta beharra. Funtzionatzen. Osea, langileen beharra. Ezkenean ikuste orain hasi direla sektore asko mobilizatzen. Claro, pandemia momentuan gauza geldirik egon ziren. Orduan, ziren langileak etxean zeuden eta hitzarmenak geldirik egon dira, orduan nik uste orain hasi direla denak orain hori negoziatzen. Ireki dira denak nola batera, baina nik uste asko igual pandemiaren 2 urte hauetan ez delako negoziatu. Claro, ere orain denak batera... Orduan, orain gaude denak batera hor jotak. Alizarete aliatzen Nafarroako sektore handana bat. Azkenean, hitzarmenak hori, atzean gelditu baldin badira, negoziatu behar dira. Hala ere, Tamara, ez dakit posible den eta pixket gaietik urruntzen gara, baino bertzaldetik berri on bat izaten alda, ez? Sindikalgintzaren mundurako ikustea jendeak ari duela empatizatzen eta segimendu handiarekin, ez? Edo 0-3 zikloa oroitzen ari naiz, handago ere 80 goitiko jarraipena, grebarekin, orain justu ez daude, ez? Baina izan dute ikaragarrizko jarraipena. Eta hori izan daiteke ezagita, arro egoteko zerbait, ez? Zuek sindikalgintzan ibiltzen zareten oenako, zeren bagatoz urte nahiko, ez dakit, pobreetatik eramango dugu, ez? Sindikalgintza badator nolabaiteko beherapen batean, ez? 2010-etik, 21. mende horretan, ez dakit, ez? Ekonomia bera aldatu delako, sektoreak, ez? Aldatu dira, ekonomia atomizatuagoa, eta orain badirudi, krisi perspektiba horiekin edo, jendea ez dakit hasi dela, ez? Berriz sindikatuei ematen garrantzia. Nik uste igual gehiago jendea hasi dela batzen. Osea, ez bakarrik igual sindikatuekin, badago jendea igual batzen dela eta borroka egiten duela sindikaturik gabe, baina nik uste gehiena dela jendea batu dela. Eta hori egin dugu, daude egiten pinak eta hori borroka egiteko hori da puntu oso ona. Hain zuzen ere, iduritzen zait nahiko esanguratsua edo deigarria nola lortu duzen zuek, praktikamente Nafarroa guztira aietzea, ez da erresa, eta zuek lortu zuek kirol kudeaketan, udal igerilekuen esparro horretan mintzat, ezakit ikaragarrizko batasuna eta... Gauza da, normalean, kirol kudeaketa da sektore sozaia, azkenean hori kirolegi pila daude. Eta langile askok ez dira ezagutzen, nik adibidez egiten nuen lan polikiroldegi batean, eta nik ezagutzen nuen piztinan nirekin dagoenari. Eta igual zeuden, 20-30 pertsona gehiago lan egiten, baina nola nirekin ez zeuden, orduan. Claro, zentroan bertan, ez? Hori da, eta monitore askok daude zentro bat baino gehiagotan, eta ez dira igual beste monitorekin, zeren ordutegiak dira desberdinak, eta orduan da, sektore oso zaila, baina nik ustera, jendea ikusi duela orain, ikusi ez, jendea beharra dauka. Eta diruarekin ez daude soberan orduan, bizitzaigo da, askok igual ez dira hilabeteko azkenera iristen, orduan beraien artean hasi dira hitz egiten, ez? Polikiroldegi desberdinetan hitz egiten, eta guri pixka bat bidaltzen, egin ditugu asamblea batzuk eta hori, baina pixka bat beraiek erabaki dute, greba hau egitea, lagundu diegu, baina ideia beraiena izan da, ez como hasta aquí. Eta horrek badu ezagita mara ere bere punto, ez dakit nola erran, betetzen duena ere bai, satisfaktorioa erran edut, ez? Azkenean grebara joaten garenean beti dire kezkak, dire burua usteak, aurpegi txarrak, ez?
Eta, bueno, ere badu bertze zati bat, adibidez, ezagutzen duzula, sentitzen zara zerbaiten parte, Batzeko eguna izan hermandade zen superpotente, eta ikusten zenuen jendea, gogo pilarekin, eta hori, pikete informatiboetan hori, instalazio desberdiniko jendea elkartzen ziren, eta ikusten da jendea gogoarekin. Borroka egiteko gogoekin, bai, izan zen. Eta igual, leku batzuetan, sorosleak igual entzuten greba egin, baina joaten zinen, beraiekin hitz egitea, eta 5 minututan, bai. Jendea super ongi, eta gogoekin, bai, oso ongi. Bueno, badire notizia. Jendea batu da, bai. Batzu bere garaietan klase kontzientzia deitzen zioten halako zerbaiti. Eta berri interesgarri bat ere batasunaren aldetik da sindikatuen artekoa, ez? Hau da, nagusiak behintzat, ez? Komisiones UGT, ELA eta LAB, denek aho batez nola baitere, ez dakit, ez? Bai, eta dena, elkarrekin egin dugu dena, eta bai, ongi, oso ongi. Azkenean horrela ere indar gehiago daukazu, lauen artean egiten badugu. Lauek eskatzen badugu berdina, azkenean, hori, langileentzako, oso berena. Al final indarra hor dago. Eta ere langile guztiak batzen dira. Sindikatu guztiatoko langile guztiak. Afiliatu guztiak. Sindikal gintzan ibiltzen diren handitzen ametsa hori da, ez? Ikustea, langileak batuta, hau batez, gogotsu, gainera motibatuak, beraz, zorionak egin duzen lanagatik. Eskerrik asko. Tamara, bukatzeko orain, zein dire aitzinera begira urrengo pausoak, zer egin behar duzu? Urrengo pausoak, orain egingo dugu asanblada bat langileekin, pixka bat eguna baloratzeko, eta ikusteko zein den urrengo pausua, bai hitz egin genuen jalen pixka bat igual, hori, borrokarekin jarraitzea, ez dakit igual, udamaia amaitu aurretik igual egingo dugu beste greba bat, eta gero igual agian, dena hitz egin behar da, baino kurtso hasten denean igual bat luzeago, edo baino, hitz egiteko dago, baino gogoekin eta zerbait lortzeko. Hemendik nik uste zerbait politaterako dugula. Abuztuan tokatuko zaigu ere piztinara joatea eta agian bai. Dutxara bueltatu behar izatea? Agian bai. Agian tokatuko. Bai, hasiko gara hori, zu txikiak pizten, zu handia lortzeko. Errata ez zeren bezala, pixket kontua berotzen, nunca mejor dicho, ez? Hori da. Erraten genuen bezala, kirol kudeaketako Nafarrako sektorea, hortxen greban, beren soldaten hobekuntza bat eskatzen, edo ez hobekuntza bat erraten genuen bezala, behintzat prekarizazio bat, okertze bat ez gertatzea, dena igo da, soldatak ere zergatik ez, hori da aldarrikatzen dena, eta gaurkoan erran dugun bezala, labeko kidea eta konturetan bizket bozera maile lanak egiten dituen Tamara Angulo gurean. Tamara, mila esker handitz eta ea zer mozateratzen den. Eskerrik asko. Eta ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Atarrabian udalaren kirol eskolan 2022-23 ikasturteko izen emateen arira, epea abuztuaren 28-tik irailaren 30-marrera zabalik egonen dela jakinarazi dute. Era berean, 2022-23ko ikastaro soziokulturaletan izen emateko epea ere zabalduko da abuztuaren 22-tik aurrera. Eta euskara ikasteko diru laguntzen deialdiak ere atera dituzte. Diruz lagunduko diren ikastaroak hauek dira. 2021ko irailaren 22ko irailera bitarte, egindako ikastaro estentsiboak, trinkoak, barnetegiak eta mintzade egitasmoaren baitan egindakoak. Eta Zizur Nagusiko udalak lankidetza hitzarmen bat sinatu du kaleko animaliak babesteko fundazioarekin, udalerrian abandonatutako edo aurkitutako animaliak zaintzeko. Horrekin, legezko betebeharraz gain kalitatezko zaintza eskaini nahi die eta, batez ere, etorkizunean animalia horiek berreskuratu edo adoptatzeko aukera zabaldu nahi du. Animalien edukitza arduratsua indartu eta sustatuz, haien ongizatea bermatzeko divulgazio eta prestakuntza ekintzak eginez, balio komunitario gisa.
Eta Iruñean Manolo Alkantara 2021eko zirkusari nazionala Iruñera helduko da. Baina ingenieritza eta artisautzaren arteko batasuna aztertzen duen proiektu berritzailearekin. Bere premisa, teknologia ez da digitala bakarrik, palanka, polea edo gurpila ere bada, gaur egun ere baliagarriak diren giza burutazio tradizionalak. Baita ere, txistu eta gaita dantzaldiak Gazteluko plazara itzuliko dira astearte arratsaldean. Hitzordua 7:00 bederatzietara ospatzen da eta uztaileko etenaldiaren ondoren bere lekua berreskuratuko du. Kultura kontuekin jarraituz, Diabolus in musika, metal sinfonikoko talde nafarrak bere musika proposamena eraman du Trinitarioen parkera enklabes udal zikloaren barruan. Eta abuztuaren 16an, asteartea irekiko dituzte berriro 8 udal kiroldegiak. Egun horretan bertan amaitzen da denboraldi honetarako udal kirol instalazioen erabilera eskatzeko epea. Azkenik, Gazteriaren etxeak irailaren 16 arte irekiko du erabiltzaile egonkorrentzako aretoen doako lagapena eskatzeko epea. 14 eta 30 urte bitarteko gaztek eta gazte taldeek eska dezakete zerbitzu hori, eta 74 eskaera jaso ziren joan den ikasturtean. Eta hausen izan da dena gaurkoz Hortziral honetan eta aste honen partez magazinean gu bagoaz deskantzatzera, asteburu ona pasa eta astelenean hemen ere izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.